jendeak ezatizu, baina nonatea zara, zein duzu orain arte, ezaguna zara, eta batzutan noiz bilakatzen da norbera aktore, ez? Oso galdera, ona, noiz bilakatzen da. Hala eta guztiz ere, nik uste dut aktore lanak zure pertsona kutxun batekin konektatzeko aukera ematen dizu. Bai. Norekin? Nere aitarekin. Nere aitatxorekin. Bai. Aitor Mazo. Hombre, nik txikitatik ikusi dut etxean hori, eta nik txikitatik nahi izan dut aktore izan. Aitagatik? Bueno, Aitarengatik? bai, azkenean aitagatik, berak eramaten ninduelako antzerkira, banbalina tartean egoten nintzen, eta nik ikusten dituen beste aktoreak primeran pasatzen eta lanbide oso polit bat egiten, eta nik uste dut nire izaerak ere bai eragina izan duela horretan, ez da, ze batzutan, badaude oso lotxatiak diren aktore asko ere, baina, ez da nire kasua, eta orduan, txikitatik ikusi dut, aitarekin ere bai asko jolasten genuen estenak egitera, eta orduan, azken inevitablea zen puntu bateraino, ez. Urteak basa dira, baina bere falta bere utxunean nabaritzen duzu. Bai, bihar izan ere 10 urte zelako kasualidadea. Jun zala mundu polito honetatik nahi tatxo. Baina, gaur egun, ni oso posinago, gaina gustatzen zaite, azkenean, hemen aurkitzen naiz bere lankideak izan diren pertsona askorekin, eta ni gustatzen zait asko nire gana hurbiltzea esatea, zu aita ezagutzen nuen, ez dakiz da, niretzako horretik bizirik jarraitzen du nolabait. Así que... Ikusten duzu, zure aitak egindako lanak ikusten dituzu, pelikulak, serie, teleserie? Egia esan ez. Zergatik? Asko ditut pendiente, nik uste dut oraindik kostatzen zaidalako. Bai? Bai. Nik uste dut gaur egun ikusi halko nituzkela, eta bai ikusi ditut elkarrizketak, eta baina nik uste dut oraindik pixkat badaukadala, jolin, hor komplikazio bat ikusteko, depende eguna. Aitarengatik edo aitak egindako lanagatik ere hor ikusi zenuen, ikuskizunaren mundua zer den, aktore lana egitea zer den, baina horrek lagundu dizu, esan nahi dut. Beti esaten da, Nerea Mazo, Aitor Mazoren alaba delako, horrek ateak zabaldu dizkizu edo alderantziz? Lagundu dizu nolabait? Bai, segurenik laguntzen duela, azkenean gehien bat laguntzen du, txikitatik jendeak ezagutu nahuelako, eta gaur egun, nik jende asko ezagutzen dut, eta badakite ni aktorea naizela, aitaren alaba naizelako, ez? Eta nik uste dut laguntzen duela ere bai, horrelako inguru batean ez hitzeak, horrek ere bai laguntzen du, agian kualidade batzuk ditu dalako txikitatik, ez beste igual pertsona batek ez dituenak, ni horrelako familia baten ezin naizelako. Horrek nik uste dut hori dela gehien lagundu nagoena nire aitaren alaba izateak. Eta gero, noski, jendea ezagutzen duzu, izen bat izateak beti suposatzen duten laguntzen duela nolabait, ez? Eta barrukoa ikusi duzulako, eta horrek ere laguntzen du. Claro.